abiatzen gara. Igaz egin genuen ikerketa bat, eta ikusi genuen Euskal Herriko etxeetan 120 eta 110 hizkuntza hitz egiten direla. Datu horiek konfirmatu ditugu UNESCO etxearen ikerketekin. 120 eta 110 hizkuntza hitz egiten dira Euskal Herriko etxeetan, Bilbotik hasita Baionaraino. Nik badakit, nire ikasleek, 2-3 urte barru, magisteritza amaitzen dutenean, maizu maistra hoiek, eskola batera doazenean Bilbo inguruan, gela berean topatuko dituztela 7 hizkuntza. Badakit, ze errealitate hori ja bizi egiten dugu Bilbo inguruko eta Bilbo bertako hainbat eskolatan. Eta hori da errealitatea. Norbaitek pentsa dezake, jo, Laurak esango digu orain Euskara ahaztu behar dugula estatu independiente bat sortzeko, edo Euskaldunak ez ditugula aintzat hartu behar Euskal Errepublika egiteko, ez da pentsatu ere. Euskara inondik inora ez dugu baztertu behar, ez da pentsatu ere. Euskarak Euskaldun egiten gaitu, Euskara egiten du Euskal Herria. Baina bai, izan behar dugu kontziente realitateaz jakiteko zenolako estrategia erabili. Eta jakin, egingo baldin badugu estatu Euskaldun bat, estatu horretan egongo direla Euskaldunak eta Euskaldunak ez direnak. Orduan zenolako estrategia sortu behar dugu horretarako. Ba, argi eta garbi, 120 hizkuntza baldin baditugu, Euskara izan behar da guztien elkargune eta guztien zubi. Hizkuntza inoiz ez da izan behar horma oztopo. Hizkuntza beti da komunikaziorako tresna, komunikaziorako erraminta. Hizkuntzak permititzen digu komunikatzea, jasotzea eta adieraztea. Eta hori bihurtu behar dugu euskara. Hau da, hizkuntza guztien arteko zubia, elkarren arteko elementu bakarra, hemen bizigaren hiztun guztiok eduki dezagun elemento komun bat. Elemento amankomuna, gure hizkuntza, euskara.